Sorpresa, Sambu, orain zure herrikide bat dator, zuk ez egin barrerik edan, Zure herrikide bat dator, jolasa egitera. Kriston jolasa, Kriston jolasa. Prest daude? Bai. Sardadilla, kimetz. Aixo nire kalasker maitea, Sambu! Oso ondo. Zure azkenengo lanak jarraitzen aritu naiz, eta ez dakitu hartu zaren, baina errepikatzen den elementu bat dago guztietan. Ura! Beraz, datorren jolaseko protagonista, ura izango da. Mai baten gainean edalontziak izango dituzue urez beteak, eta nik pelotatxo bana jarriko dizuet hasieran, eta putz eginez, ibilbide osoa egin beharko duzue, utxik dagoen edalontzira iritsi arte. Vale. Gehien sartzen dituenak, irabazi egingo du. Prest da bete? Oso prest. Zu? Bai. Oso ondo, etxean ere prest balin badaude, guazen jolasari. Bueno, bikote, ikusten duzu, ibilbidea nahiko luzea da, zer moduz? Jausten bazaigu hemen, berriro Hasieratik hasi behar duzu, hori data. 3, 2, 1, guazen! Bueno, Sambu topera hasi da, lehenengoa da, baina nahiko parekatuta daude. Aizbe, urrasko botatzen ari zarete eta urrasko bota ezkero. Bueno, Sambu nirengo pelotatxoa sartu du, eta Sambu aurretik Bai, eta hori nora joan da. Sambu aurretik da. Toma! Sambu. Miurritxoa Se. Bai, horrek ez du balia. Bueno, denbora bukatzen ari da eta empate zoazte oraindik nundatu egingo du kalasko platoa. Aritz oso ondo azkenak ondo zaio, kanpora! Geroz eta ur gutxiago daukazue eta orduan eta zailago izango da pelotak aurrera egitea. Emozionatu egiten zarete eta erori egiten da kanpora. Oso ondo, Samuri bat falta zaio. Eta, momentu, ona, Sambu, ona! Beti! Ez. Bueno, zure kontra galdu badut, berdin. Hau jolasa da, Bueno, bikote, Anepe ikusi duzu. Bai. Nik espero dut Zumaiagatik ondo jokatuko duzula berez ere, Bai. Opa, Elorio. 3, 2, 1, guazen! Hortxe doa, Anepe aurreratu da, baina nahiko parekatuta doaz, Samuk salto handi bat egin du, baina hortxe jarraitzen dute, aurrera, pixkaraka, Aneperi erori egintzaio. Ai! Eta Samuk lehenengoa sartzera doa, ea sartzen den, eta barrura sartu da. Anepe, mugitu egin beharko zara, bestela oraingoan ere Samuk irabaziko dut. Hortxe dijo, Anepe bere, kanpora berriz ere, bueno, Samuk bigarrena sartzera doa ja, hortxe da bilbukaeran eta... barrura beste bat, ona. Eta zuk, Anepe, nire animo guztiak bidatzen izkizut gora, Elorrio. Opa, Elorrio. Hirugarrena, Sambu sartuko du, Zumaiako kolorearekin gainera, eta barrura hirugarrena ere, laugarrena hortxe da, eta Anepek lehenengoarekin jarraitzen du, baina lortuko du, eta... kanpora joan da, azkenengo momentuan. Venga, Anepe, hortxe. Eta denbora amaitu da bikote. Bueno, a ver, ikus ezagun. Bueno, Sambu kiruta, Anepek bi. Bueno, nahiko ondo jokatu duzu, orain honetan ere Sambu irabazi du, haupa Zumaia. Oso ondo jokatu duzu, bai zuk, bai Aritzek eta baita Sambuk ere, beraz, zorionak denoi, eta hurrengo astera arte. Eskerrik asko.